nabarmena da. Gaur, herri agerraldi erraldoi honek zerbait erakusten du. Eta erakusten duena da, izugarrizko bultzada eman nahi diogula buru jabetza bideari. Bat Pirinio artean, joaldunak herriz herri, kantauriko partean, Marija y Almadian, Zeledon horipean, imagina kuadrilla bat, herri libre batean. Desberdin pentsatzen dugun milaka eta milaka euskal herritar, elkarrekin batera, hemen adierazten, herri libre eta buru jabe bat nahi dugula eta erabakitzeko eskubidea dugula. Imaginatu sorginak, herri libre batean. Eo, gero izango da gero, dionak bego dio. Euskal gizarteak buru jabetza nahi eta behar du. Herri libre batek lagunduko ligukelako aurrera egiten, bai hizkuntza alorrean, bai hainbat arazo sozialetan, eta herri gisa irauteko, bizirauteko eta garatzeko behar ditugun baldintzak bermatzen. Guk aurrentzat beti aldarrikatzen dugu hitza, hausnarketa, erabakia, autonomia, aurrentzat nahi duguna, pertsonontzat oroar nahi dugu. Beti lotu izan dugu euskara independentziarekin, ezinbesteko ikusten dugulako independentzia hori gauzatze euskararen biziraupen hori bermatu ahal izateko. Sinisten dugu herri honek bere etorkizuna gobernatzeko eskubidea izan behar duela, egunero egiten dugu lan, hain zuzen ere, ahalik eta erraminta gehienak izan ditzagun geure politika publikoak aurrera eraman ahal izateko. Herri libre bat aurre ikusten dugu, Aika korrika horretan lanean da, Euskal Herria euskaldun du eta harrera herria borrokatzen. Da garaia berrente propio bat izateko eta gaurkoa seguro izango dela berriro mugimenduari bizkorraldi bat eman. Hemen dago herri auspoa, elkarrekin buru jabetza bide hori egin dezagun. Hemen gaur agertu dugu herri agerraldi masibo honen bidez, euskal herritar asko eta asko milaka gaudela bide hori auspotzeko gogoarekin. Beraz, ekin diezaiogun bideari, badugu lana eta zeregin hori lehenbailen eutsi behar diogu.